Esti Beraza Sorarrain naiz, Zabalduz Kooperatibako bazkide eta langilea eta Batzen Gazteak enpleguratzeko harrera sistemaren koordinatzailea. Uik barruan kokatzen den ikastaro baten berri eman nahi dizuet. Emantzipazioa hitz potoloa da eta asko hitz egiten da gazteek emantzipatu ahal izateko topatzen dituzten traba edo zailtasunetaz, eta are gehiago desantaia egoeran aurkitzen diren gazteen emantzipazio prozesuetaz hitz egiten badugu. Gai hau aurrez aurre landu eta sistema desberdinetatikan bakoitzak bere prisma elkarbanatu eta elkarrekin pentsatzeko antolatu dugu UIK barruan kokatzen den ikastaro hau. Gazten emantzipazioa 3 zutabe hauetatik abiatuta: etxe bizitza, formakuntza eta lana. Irailaren 15 izango da, goizeko 9:00 eguerdiko ordu biak arte. Ikasturte hasteko aukera bikaina izango da eta animatzen zaituztet aditu, profesional eta interesa eduki dezakeen edonor bertaratzea. Izan ere, gizartean eragina duen edozein pertsonarentzat interesgarria diren gaietaz hitz egingo dugu. Bereziki ere gazteak animatzen zaituztet zuei zuzenean eragiten dizuenez parte hartzera. Metodologiari dagokionez, alde batetikan lehenbizi hizlari batzuk izango ditugu, hizlari batzuk hemengo errealitatea kokatuko digute eta beste batzuk gainera esperientzia internazionalagoak ere konpartituko dizkigute, eta gero ikastaroaren bigarren zatian parte hartze dinamika batzuk izango ditugu. Beraz, denok elkarrekin pentsatu eta ikasteko aukera bikaina izango da. Animatzen zaituztet berriro programa osoa begiratzea, hizlariak zein diren begiratzea, oso interesgarriak direlako, eta izena ematea ahalik eta azkarren. Eskerrik asko.